1982 urtean Ridley Scottek 37 urte egin zituen aurrera 2019ko azaroan kokatzeko bere Blade Runner filma. Bere garaian arrakasta eta oihartzun handirik gabe pasa zen mundu osoko zinemaretoetatik. Hala ere, gerora zientzia fikzioaren eta orokorrean zinemaren historian kultuzko zinta bezala izan da onartua, hainbat arrazoiengatik. Scottek imaginatu zuen garaia heldu da 2019 alegia, eta Hamaika Telebistan jakin nahi izan dugu zuzendari ingelesak zenbateraino asmatu zuen bere irudikapenetan. Giza itxurazko robotak, kotxe hegalariak, bideodeiak egiteko kabinak eta beste hainbat elementu agertzen dira filmean, bere garaian balizko etorkizun baten ezaugarriak. Denak ez ziren hala ere teknologiarekin lotutakoak, izan ere aurrerapen zientifikoak bezain garrantzi handia du Ridley Scottek gizarte eta politikaren arloan marraztu zuen egoerak. Mikel Labadia zientzialariaren ustez, etorkizuna imaginatzearen lan horretan akatsak izan bazituen ere, Blade Runner ez dago errealitatetik hain urrun. Bueno, esan genezake futuro distopiko bat marrasterako garaian, bere akatsak eta bere gauza zuzenak izan zitula, ez? Zientzia fikzioko pelikula guztiekin gertatzen bezala, nik uste bere etorkizuneko ikuspegi hori ez dela guztiz zuzena, baina egia da estruktura sozial edo politiko batetik nahiko detaile oso interesgarria ditula. Abadiak dioenez alderdi sozial eta politikoan gehiago eta hobeto sakondu zuen egileak. Gizartearen egiturak ondo zehaztean lan bikaina egin zuen Scottek Blade Runnerren. Boter ekonomikoa gobernuen gainetik kokatu zuen jada 1982an eta gero eta gehiago nabaritzen da hori gure 2019 hontan. Bestalde, kutsadurak munduko kliman duen eragina islatu zuen ere zuzendariak. Los Angeles hiri gris eta euritsua da filmean eta naiz eta klima ez den era horretan aldatu, frogatu da kutsadurak eragin handia izan duela azken urteotako eta datozen urteetako klima aldaketetan. Quite an experience to live in fear, isn't it? That's what it is to be a slave. Uste, sakontasun gehiago eman ziola berez alde sozial eta politikotik ikuspuntu egoki bat ematea zientzia o teknologiaren ikuspuntutik baino. Oso interesgarria, fijatzen behar adibidez, munduan kontrola duena edo mundurean motore handiena duena, replikante hauek sortzen dituena, ez dela gobernu bat, baizik eta enpresa pribatu bat, ez? Tyrell, olako Tyrell, izena duen enpresa bat. Horrek oso reflektatzen du gaur egun sozietatea, ez? Azkenean, politika eta gobernuen poderea pixkanaka edo diru ekonomikoa, poder ekonomikoa gobernuetatik enpresa pribatuetara ari da mugitzen eta hori ja 1982an oso ondo plasmatu zuen, ez, adibide honekin. Bai, ez frogatu da. Ez hori da, Cyberpunk itxura honekin pelikula honen gaia, ez azkenean marrazten duen sozietatea oso kutsakorra da, hiriak, zuk esan duen bezala Los Angeles hau ikuste ditugu hor gaza botatzen duten milaka torre, ez? Eta, bueno, gaur egun ikuspuntua ez dihoa hortik zeratzen ari gara teknologia berriztagarriak erabiltzen, baina argi dago kutsak munduko kliman izaten ari eragina ondo plasmatzen dura. Akats, filmea artistikoki garrantzi handia du, cyberpunk generoaren aitzindari gisa hartzen baita gaur egun. Esan bezala, kultuzko pelikula bilakatu da eta zientzia fikziozko zinemaren historia ulertzeko gakoetako bat dela esan daiteke. Azkenean, pentsa genezake, honek irudikatzen ditula sozietate bat nun teknologia oso aurreratuta dagoen, baina giza bizimodua oso apala den, ez? Eta honek, genero honek cyberpunk izeneko atal bati edo zientzia fikzioneko atal bati eman zion aurre. Eta bertan, sozietatea oso egoera kaxkarrean ikusten da, ez? Eta nik uste etorkizun bati begira, hau ez dela guztiok espero duguna eta benetan ez dela errealitate bat, ez? Behar bada, teknologia aurrerapenetan izan zituen pelikulak akats gehien, erreplikanteak sortzetik oso urrun gaude oraindik ere, kotxe hegalariak baditugun arren, prototipo fasean daude eta merkatuan sartzetik urrun daude. Hala ere, adimen artifizialaren gaia jorratzen du eta hori gaur egun komunitate zientifikoan pinpilean dagoen gaia da. Robotak gure bizitzan egunero laguntzen gaituzte, maila biologikoan garatu ez ditugun arren, filmean bezala.
Adimen artifizialak gainera arazoak sor ditzakeela aurreratu zigun Scottek eta horretan ari dira lanean ere gaur eguneko adituak. Azkenean irudikatze du, etorkizun baten inteligentzia artifizialak edo problematika honek, edo ez problematika ikuspuntuaren arabera izango duke reperkusioa, ez? Eta egia da, replikante hauek arazo bat sortzen dutela sozialari, ez? Nik uste, pelikulan replikante hauek maila biologiko batean lortu dira sortzea, eta gaur egun hori oso urruti dago, ez? Genetikoki oraindik ez gara gai olako gozak egiteko, baina bai egia dela robotak gaur egun gure sozialean gero eta ari gara ikusten. Esan genezake gaur egon demon robotik aurreratuena gertuen duguna hauxe dela, ez? Azkenean, zu esaten duzu bezala, azkenean da teknologiarekin egiten dugun erabilpena, ez? Izan diteke onerako edo txarrerako. Egia da gaur egun teknologia o inteligentzia artifizialarekin aurrerapaso asko agerela egiten, eta agian askaregi ari garela jotzen, eta gaur egun regulatzen hasi beharko dugu maila honoraino nahi dugun gure lagungarri izatera edo berari askatasun maila bat ematera berak egin dezan okurritzen zaiona, ez? Guk ere ez dakegu noraino iritsi daiteken, nire ustez oso lagungarri izan dezake, gure lan asko ken ditzake, eta ez bakarrikan, guk egin nahi zenituen gauza asko egin ditzake, eta honek zientzia mailan adibidez, zientzia arloan aurrerakuntza asko ekar ditzake. Beraz, nik nire ikuspuntutik ez dute zerbait txarra ikusten, zerbait txarra bezala ikusten, naiz eta gaur egun jendea pentsatzen duen guri lanak enduko dizutela, ez? Baina, nik pentsatzeko naiz, beste lan berri batzu sortuko direla guk egin ahalko ditugunak.